Copreci eta unibertsitateen arteko harremana oinarritzen da batez be, bertako ikasliak edo hemen esperientzia hartzen dauiela lanien eta bide batez murgiltze prozesu bat daukatela lan munduan. Copreci 1800 pertsonak osatzen dugu, mundu mailan talde nausixetan gaz kokatuta, ez dakit, BSH, Electrolux, Whirlpool, Haier, eta horrein beharrei erantzuteko, nolabait behar du pertsona teknikoki ondo garatuak. Soy Óscar Escayada, estoy estudiando diseño industrial y desarrollo de producto. Actualmente estoy en el cuarto curso, haciendo el proyecto de fin de carrera en Mondragón Unibertsitatea y aquí en Sistemas Valle de. Mi labor en la empresa, aunque venga del diseño industrial y el desarrollo de producto, muchas veces está enfocado al diseño de productos finales o desarrollo de eso, ¿no?, de objetos. Pero sí que es verdad que está dentro de la producción, tiene mucha importancia, ya que, por ejemplo, yo, como técnico de procesos, ayudo a que la producción vaya mejor, diseñando más para las personas, debido a nuestra gran capacidad de análisis e ideación que tenemos. Ni Maddi Mendizabal naiz, donostiarra, eta aurten masterra nabil egiten, biomedikuntzako masterra, Mondragon Unibertsitatean. Orain masterrarekin batera, produktu biomediko baten diseinuan gabiltza lanean. Eredu dualak eskaintzen duen beste abantailetako bat da beste konpetentzia batzuk lantzen direla, adibidez, talde lana. Las principales ventajas que le veo al modelo dual son el compaginar el estudio y el trabajo y el ver al final la teoría que estás recibiendo en la universidad, saberla aplicar, obtener diferentes competencias, estar con diferentes trabajadores de diferentes perfiles y obtener esa experiencia que muchas veces se requiere una vez salida de la universidad. Iñigo Peñagarikano naiz, eredu dualaren antzeko zerbaitekin hasi nintzen lanean Coprecin, gero laborategian aritu nintzen, gero ingeniaritzan eta gaur egun konpetentzi zentroan ari naiz lanean. Piramide poblazionala hor dago, gazteak gero eta gutxiago dira, eta gazte prestatuak gero eta balore garrantzitsuago bat izango dira. Orduan, guk enpresa bezala unibertsitatearekin elkarlanean egon behar dugu hortarako gure etorkizuna ere ziurtatzeko.